Zein deserosoa den denbora guztian besteak gutxiesten, gainontzekoen akatsak ateratzen eta beraiek hoberenak direla esatuen duten pertsonekin egotea. Noizbait topatu zea horrelako pertsona batekin? Jesusi ez zitzaion bat ere gustatzen horrelako jokaerak, eta horrexigatik mota horretako pertsonei parabola bat zuzendu zien. Adi zer esaten duen. Honako parabola hau esan zien Jesusek beren buruak zintzotzat hartzen eta besteak gutxiesten zituzten batzuei. Bi gizon tenplura igo ziren otoitz egitera, bata fariseua eta bestea zergalaria. Bi protagonista ikusten ditugu, fariseua eta zergalaria. Nortzuk ziren fariseuak? Hauek judutarren arteko erlijiosoenak ziren, eta ezagutza handiak zituzen. Berez, erlijiosoa izatea eta asko jakitea ez dago gaizki, baina badakizu zein zen beraien arazoa? Besteak baino hobeak sentitzen zirela. Beraiek asko zekitenez handiak ziren eta besteak ezer. Beraiek santuak eta gainontzeko guztiak, jainkoaren zigorra jasoko zuten bekatariak. Konturatzen zara zein harroputzak ziren? Eta nortzuk ziren zergalariak? Erromatar inperioarentzat zergak jasotzen lan egiten zuten langileak ziren. Judutarrentzat lan hori egitea nazio judutarraren aurkako traizio bezala ikusten zuten. Zergatik, erromatarrak gorrotatzen zituztelako, eta orduan beraientzat lan egitea onartezina zen. Gainera, zergalariek zergen prezioak igotzen zituzten eta jendeari pila lapurtzen zieten. Beraz, fariseuek zergalariak izugarrizko bekatari bezala ikusten zituzten. Goazen ikustera parabolan zein zen bi pertsonai hauetako bakoitzaren jarrera. Fariseuak zutik honela ziarduen otoitzean bere baitan. Ene jainkoa, eskerrak zuri besteak bezalakoa ez naizelako. Lapur, gaizkile edo ta adulterio gile. Ez da horko zergalari hori bezalakoa ere. Astean bi bider egiten dut barau, eta ondasun guztien hamarrenak ordaintzen ditut. Zergalaria berriz urruti gelditurik etzen begiak lurretik altxatzera ere ausartzen. Baizik eta bolar joka ari zen esanez. Ene jainkoa, erruki zaitez bekatari honetaz. Begira fariseuaren jarrera. Arro joaten da eta besteak baino hobea dela pentsatzen du. Egiten dituen gauza on guztiak goraipatzen hasten da. Eta bere ustez, dagoeneko perfektua denez ez du laguntzarik behar. Otoitz egiten hasten denean, konturatzen bazea, otoitzeko protagonista bere burua da. Jainkoaz guztiz ahaztu egin da. Begira zein desberdina zergalariaren jarrera. Ia ezkutatzen urrutitik etzen gai, ez da begiak lurretik altxatzeko. Jainkoaren behar handia du eta arren laguntzeko eskatzen dio. Ikusten duzunez, otoitzaren protagonista, otoitza guztietan protagonista izan behar duena da, jainkoa. Ez da inorrekin konparatzen, jainkoan bakarrik zentratzen da. Egia esan, ziurrenik, zergalari honek ez zuen jainkoari buruzko ideia askorik edukiko. Teoria gutxi jakingo zuen, baina zekien bakarra zen, bere egoeran laguntzeko gaizen bakarra jainkoa zela. Benetan, diotsuet, azkeneko hau, jainkoarekin bakean itzuli zela etxera. Fariseua berriz, ez. Zeren eta bere burua goratzen duena, beheratu egingo baitu jainkoak. Eta bere burua beheratzen duena goratu. Zergalaria etxera bakean itzuli zen, jainkoaren laguntza jasota. Laguntza eskatu zionez, jaso egin zuen. Baina fariseuak ez zuenez eskatu, jaunak ezin zion eskatu ez zion zerbait eman. Jesusek parabolako ondorio bezala esaten du, jaunak handiak direla pentsatzen dutenei beheratu egingo dituzela, eta gutxi sentitzen direnei goratu.
Harritzekoa da behin berriz Jesusek judutarrek bekataritzat jotzen zuten pertsona bat eredutzat jartzen duela. Ziur nago hori judutarrei gorroto handia emango ziela, baina horregatik egiten zuen Jesusek, beraiei erakusteko Jainkoak ez duela pertsona bereizketarik egiten. Samaritarra zarenez ez zaitut onartzen, edo zu zergalaria zarenez ez da gerturatu nigana. Jaunak denak onartzen ditu, bere aurrean denak berdinak gara. Bukatzeko, fariseuaren jarrera arroputza ez izateko, aholkutxo bat eman nahi dizut. Arazoa da, askotan, guk gizakiok besteekin konparatzea gustatzen zaigula, eta beti gu baino egoera okerrago batean daudenekin konparatzen gara. Orduan, beraiek baino hobeak garela pentsatzen dugu. Baina hori egoki alda? Ez. Bibliak erakusten digu gizaki batekin bakarrik konparatu gaitezkela. Mundu hontan bizitza perfektu bat izan zuen gizaki batekin. Jesusekin. Jesusekin konparatzen bazara, beti txikia ikusiko zara. Beti jaunari zure izaera eta jokatzeko modua hobetzeko laguntza eskatuko diozu. Aldiz besteekin konparatzen bazara eta beraiek baino hobea sentitzen bazara, fariseuaren antzera Jainkoari ez diozu laguntza inoiz eskatuko. Beraz, gaur, konparatu zaitez Jesusekin, eta ez beste inorekin, eta hasi zaitez berak bere bizitzan bizi izan zuen moduan bizitzen. Bera baita gure eredu fidagarri bakarra. Hurrengo bideoan, mahasti langileen parabolak ezkutatzen dituen irakaspen harrigarriak aztertuko ditugu. Etzazu galdu, Jainkoak bedeinka zaitzala lagun.